Kaixo, ni Ander naiz eta gaur irristaketa klasea landuko dugu. Hasieran aipatu behar dugu irristaketa klaseak egiteko praka gogorrak erabiltzea komenigarria dela, askotan lurrera erori ahal garelako. Irristaketa klasea egiteko oso garrantzitsuak dira protekzioak. Adibidez, kaskoa, belaunetakoak, eskumuturretakoak eta baita ere ukondokoak. Jarri beharreko lehenengo materiala belaunetakoak dira. Zergatik? Praken gainetik sartu behar ditugulako. Orduan, lehenengo gauza, belaunetakoak praken gainetik sartzea izango da. Patina jartzerak orduan oso garrantzitsua da praka goian eta galtzerdiak ere goian izatea. Patina jartzeko, patinaren mitik tiratu behar dugu gorantza, oina sartzen dugun bitartean. Momentu honetan, lokarrietatik hasiko gara tiratzen, baina oso garrantzitsua da hasieratik azkeneraino tiratzen joatea. Horrela hasten gara, jarraitzen dugu hurrengo lokarriarekin, azkenengo lokarritik ondo tiratzen dugu, eta azkenengo bira ematen dugu, eta hemen ja lokarriak lotzen ditugu. Azkenik, patina lotzen amaituko dugu. Oso garrantzitsua da lokarri hau, gogor lotu behar dugu. Eta hau, azkenengo lokarria izango da. Badaukagu materia guztia jarrita, eta orain faltatzen zaigun azkenengoa eskumuturretakoak izango dira. Eskumuturretakoak oso garrantzitsuak dira. Jartzeko egin behar dugun lehenengo gauza lokarriak kentzea izango da. Eta zabaldu. Momentu honetan, gure atxamar lodia zulotik sartuko dugu eta alde gogorra hor geratu behar da. Orain egin behar dugun gauza bakarra, lokarriak lotzea izango da. Gaur ikasiko dugun lehenengo ariketa lurretik altxatzea izango da. Zergatik, noizbait lurrera eroriko gara. Eta lurrean gaudenean, beti saiatzen gara holan altxatzen. Horregatik, lurretik altxatzeko egin behar dugun lehenengo gauza, belauniko jartzea izango da. Belauniko gaudela, egin behar dugun lehenengo gauza, belaunak zabaltzea izango da. Eta eskuak aurrean kokatzea. Horrela gaudela, lehenengo hanka bat altxatuko dugu, eta bestea bigarren hanka altxatuko dugu. Eskuak lurretik kendu gabe. Hemen gaudela, eskuekin atzera botako dugu, gurpilak haien artean ikutzen direnen arte. Ibiltzen hasteko, patinekin ibiltzeko bi era dauz. Guk deitzen ditugu pinguinoera eta Frankensteinera. Goazen ikustera. Hasteko, patinak V-eran kokatu behar ditugu. Bertan gaudela, hanka belauna bat altxatuko dugu eta barrualdean kokatuko dugu. Gero, bestearekin gauza bera egingo dugu. Eta horrela, joango gara pizkanaka, pausu txikiak ematen. Gure helburua, pinguinoak egiten duten mugimendua kopiatzea izango da. Horrela. Hankak, pizkanaka barrura jarriko ditugu eta pizkanaka abiadura irabazten joango gara. Frankenstein era egiteko, gure patinak V-eran jarri behar ditugu, baina pikuntxo bat zabalduagoa. Oraingoan, pausoak luzeagoak izan behar dira. Denbora gehiago mantenduz hanka baten gainean. Horrela.
Ariketa honetan, gorputza hankarekin batera joan behar da alde batera eta bestera. Holan. Oraingo ariketan lurrera botako dugu gure burua. Horretarako, abiadura nahiko hartu dugunean, zer da egin behar duguna? Lehenengo eta behin, hankak zabaldu behar ditugu. Hankak zabalduta daudenean, gure belaunak makurtzen ditugu, gure protekzioekin lurra ikutu arte. Eta horrela gaudenean, belauniko bota egiten gara. Oraingo ariketan limoiak landuko ditugu. Limoiak lantzeko, bi oinak zabaldu behar ditugu. Limoiak egiteko, patinak V-eran hasiko dira eta indarra egingo dugu kanpo alderantz, gero itxiko ditugu eta errepikatuko dugu mugimendu hori behin eta berriz. Horrela. Limoiak egiteko, hankak era simetrikoan mugitu behar ditugu, alde batera eta bestera.